Gabriel Aresti idazle bilbotarrak ozen esan zuen. Asko maitatzen dut euskara, asko maitatzen dut nire sorterria, baina are gehiago gizonaren dignitatea. Gaur, Euskararen nazioarteko eguna ospatzen dugu, eta aproposa iruditu zait Gabriel Arestiren esaldi hau berreskuratzea. Euskararen eta pertsonen duintasunaren defentsa hori baita Euskal Sozialisten bide orria Euskararen etorkizuna eta gizartean bizikidetza osasuntsua bermatzeko. Euskararen egunari buruzko aurtengo manifestuan esaten dugu. Guztion baitan dago Euskararen jauzia, zugan, nigan, gugan. Eta funtsezkoa ideia da hau. Izan ere, Euskarak azken urteetan izan duen sendotasunik handiena, parekorik gabeko hazkundea posible egin duena herritarren artean lortutako atxikimendua izan da, baita hitz egiten ez dutenen artean ere. Eta ondare hori, babes sozial hori defendatzea da guztion zeregina erakunde eta kalean, eskoletan eta lanean. Abenduaren 3 hontan eta urteko gainerako egunetan Euskal Sozialistok euskara, pluraltasuna eta elkarbizitza defendatuko ditugu. Zugan, nigan, gugan.